Egibarekin nere harremana hasi zan, froga egin nuen momentuan, eta hori izan duzan 1986 garren urtean. Ni 8 urte hona itzen Afrikan biharrien, atunontzietan, itxasontzietan, eta odolemoila, ordu nazi ziren frogak egiten, deko nortako nero, norkezi zuen odolemon. Eta ba orduen, ordu induztien froga, eta 85aren jakin hauen, ba, iesa daukatela, eta urte biko bizi esperantza. Nik sekulan uste ez nuena zan, nik gibdun izango nintzenik. Zertika, ni Manhattana joan nintzeneako seksu seguruaren praktika oso barneratuan aukan. Nik orduan konturatu nintzena zan, ni Manhattana joan nintzeneako nila infektatutan ninduela. Ordu noten ziren, jentik astuta doka. Lehenengo kue punto gorri bat, jakitzeko nortzu garan. Osa, juten ginen, ospitaletara espedientitan, ero volante batea ez dakit zeiteko, olako punto gorri bat. Eta gu ginen azkanak. Zuen historia klinikoan edo agertzen zen, ez? Ba, edo zertarako. Eta orduan, dana jakitzen zen nortzu garen, apestauak, punto gorria. Bigarrena, pabelloiak. Pabellon gandaria zen Basurton, zazpigarren planta galdakon ni bizkaikoa, eh? Da, amabigarrena gurutzetan, guretzako, zidozuentzako. Apestaua. Zer ni neu kompainero asko horregon dira bakardadean hilarte. Eta txarren ez da hori. Txarrena da desesperazioan nintzako. Zer informazio otortezan estatu batute guke estatu batuteko informazio non. Ez? Eta bai egunaroko sufrimendua. Egunaroko sufrimendua bakardadei da gauze txarren dagoena munduan. Nire kasuan erabat ezberdin izan duzan, zertik nila bizi nintzen Manhattanen, eta gaba, Manhattanen gibaren oso eratuta zegoen. Lanean bertan, ni lan egiten nuen lekuan bertan, ni nintzen bosgarren edo seigarren gibduna. Nosotros no entrábamos en el sistema de salud pública que no existe. Entonces yo fui testado en una ONG, porque lo que quería muy claro es de que mi diagnóstico posible fuera, fuera privado, que era que fuera confidencial, y luego había médicos gays especializados en pacientes VIH en el village donde íbamos pues cada 3 o 6 meses, no recuerdo muy bien, y donde privadamente también lo único que hacíamos era hacer unos análisis clínicos que era donde le evidenciaban pues cómo estabas de defensas, cómo estaba tu salud. Entonces yo no me puse dentro del sistema público de salud vasco hasta el año 92. Azkanean administrazio kanpainak aldauen, administrazioak. Baina ez da iritsiko herri mugimendua iristen denez, ez? Guk kontatua daukagu, pertsonak ezagutzen dugu, parte gara. Bai. Oso erreza da. Osea, zuke pertsona txartu denei galdetzea, administrazio datua dako. Ez daki pertsonak, izenak eta abizenak ez dako. Dako referente batzu. Azkarra badiran, erreza da, herri mugimendutik etortea, demanda bat, eta herri mugimendu esan da, esango aliatua, gauza lortzea. Horrein daue, txertoaren kontako jentea. Bueno, orduan begoten zan, jentea esaten zuena, no hai que tomar el tratamiento anticida porque te mata. Horreti ez, karroineroak. Horreti, uste, zarraski zaleak horredia. Se ezin da jokatu, inon biziagaz. Ni konpaino asko galduotaz. 380 piku dakotaz neurtut, oza, kontrolata, eureka segonda. Zemate ezien hilko, benetan egin bat gendun, jakin duguna. Ba, pandemia berri honen aurrean, beste modu batzuetan, elkarlan egin dutela hainbat investigatzaileek, elkar banatu dituztela beraien informazioak, eta urte batetan txerto batzuek sortu dirala. Neri horrek sortzen dit alako errabi bat, zertik, nik uste dut gauzak beste modu batetara ere egin daitezkela. Medikuntza aldetik eman diren, investigazio aldetik eman diren aurrera pauso itzelak, eta tamalez iesaren munduan ez direla eman, ez? Ni pentsa dut ez dela sekule ikasten. Nik ez da zerretik, beti errepikatzen dugu akatze bardinak, ez? Zema gara, non daude, ez dakiz zer, zelakoa dira kutsatuak, eta beste orduan errepikatzen dira akatzak. Zenbakiak, datuak, zelan zalkatu, zelan identifikatu, zelan bestea, eta gero neurriak hartzen dira, orduan hori. Eta gero, gauza bat niri benetan tristetu ero itzaldu biten hauena, da, kalean ikusten dut, herritarrak,
herritar zumeak mediko bihurtu direla. Kapaza dira esateko hau hartuko eta hau hartuko, hau ez hori geure mundu occidental honetan pasaten da. Ze pobrenak ez dago eskurabe gauza bat esateko ez dut hartuko hartuko. Eta guk adibidez hori ez du beni. Guk berantzazuen egin genduna da, konfiantza osoa gure medikuen gano izan, eta euren eskupara, eta gure medikoa salbatu gindu gaitzuet.